gaur betetzen da urtebete eta erakundeak borroka armatua behin betikoz usteko erabakia hartu zuenetik. Horren harira eta urtebete honen errepasoa eginez, hauxe adierazi nahi du Euskal Herria Bildu koalizioak. Pasaden urteko urriaren 17an Aieteko bilkuran nazioarteko begiraleek adostu zituzten 5 puntuen artean lehenengoan dei egiten zioten etari bere jarduera armatuaren behin betiko amaiera iragar zezan adierazpen publiko baten bitartez. Eta bigarren puntuan berriz dei egiten zien Espainiako eta Frantziako gobernuei adierazpen hori emango balitz, baiezkoa eman eta gatazkaren armatuaren ondorioez elkarrizketak zabaltzeko. Nazioarteko begiraleen eskaera honi erantzunez eta erakundeak borroka armatua behin betirako amaitzen zuela iragarri zuen 3 egun beranduago, duela urte bete, hain zuzen. Erabaki historikoa izan zen eta erakundeak Aieteko hitzarmenari heltzeko borondate irmoa erakutsi zuen honela. Urtebete honetan egin dituen adierazpen guztietan iazko urriaren 20an esandako berretsi du etak. Etaren erabakiak Aieteko konferentziak zuzenean lehen puntuan egiten zion interpelazioari erantzun zion eta berau izan da hitzartu ziren puntuen artean bete den bakarra. Espainiako eta Frantziako gobernuei gatazkaren ondorioen inguruan elkarrizketatzeko deia egitera datorren bigarren puntuan guztiz kontrako erantzuna jaso baitu. Atxiloketak burutu dituzte, torturak eragin, epaiketak ugaritu, salbuespeneko neurri judizialak mantendu dituzte. Errepresioa eta salbuespeneko judizialak alboratu eta konponbidea eta bakea lortzeko aurrera pausuak emateko aukera alperrik galdu. Urtemuga betetzen denean beste gertakari historiko bat ezagutzeko aukera izan dugu. Modu publikoan, Oslon, Europako bihotzean, Kolombiako gobernuaren eta FARC erakundeko ordezkaritzak negoziazio prozesua abiatu baitute. Kolombiarren gatazkari behin betiko amaiera emateko asmoz, elkarrizketa eta akordioaren bitartez. Berri oso garrantzitsua da eta erabat atxalogarria, bai Kolombiarren etorkizunari begira, bai nazioartean konpontzeke geratzen diren gatazkei begira ere, tartean gurea. Kolombiako esperientziak nazioarte mailan emandako guztiak eta Aieteko konferentziak berak gatazkan iraunkortasunen eta justiziaz amaitzeko negoziazioa maitik pasa behar direla erakusten dute. Euskal Herriak aldaketa politikoa burutzeko prozesuari hasiera eman zion duela 3 urte eta horren beste sufrimendu eragin duen gatazkaren ondorioak konpontzeko unea da. Arduraz eta maila politikoaz jokatzeko derrigortua gaude alderdi politiko eta erakundetako ordezkariak. Etorkizuneko elkarbizitza eraikitzari ekin behar diogu. Konponbidea eta politikaren ordua iritsi da. Herritarrekin elkarlanean lortutako eskenatoki politiko berrian gaude, batzuen jakin nahi ez badute ere. Beraz, Espainia eta Frantziako gobernuek utzik dituzten aulkiak eta maila betetzeko ordua da. Aieteko konferentziarekin egoera behin betirako aldatu den hontan eta erakundeak eta Espainiako eta Frantziako gobernuek hizketan hasi behar dute. Dagozkien gaiak konpondu eta behin betiko izteko. Alderriek eta gizartearen ordezkariek normalizazioa lortzeko bidea egingo dugu ere. Horixe da herri honen mandatua. Aieten nazioarteko bitartekaritzak mandatutako bidea eta Kolombiako gobernuak eta FARC erakundeak erakutsi digutena. Aurretik Irak eta Britania Handiko gobernuak ere erakutsi ziguten bezala. Gatazkarekin behin betikoz modu justuan amaitzeko.